Nafarroa garaiko 2800 ikaslek egingo dute selektibitatea aurtengoan. Tuteran eta Iruñean ari dira azterketak egiten. Horietatik 700 euskaraz. Hainbatek baina ez dute hautaproba begionez ikusten, eta bestelako hezkuntza eredu bat aldarrikatu dute. Pertsonaren ahalduntzea erdigunean jarriko duena. Selektibitatean edo hautafroga honetan lantzen diren edukiak ez dira hemen Euskal Herriari komeni zaizkionak, ezta langileriaren ikuspuntutik egindakoak, eta horregatik etorri gara ona pixka bat ikasleak zirikatzera eta ikusteko hori. Honek egiten duen alienazio hori izango genuke ikustaraztera. Ikaste prozesua koñazo bat, guztia memoria hutsa, eta azkenean hori ikasi ez da memorizatu, gero jarri guztia hiru lau bost orrita. Gero ez dakit zertarako, ze hori makinak egin aldute eta pertsona bezala ez gaituzte garatu. Bi urte horietan pila bat ikasi dut, eta azkenean sentsazioa da ikasi duana ez duela zertarako balio, gehiago ikasi dut lagun artean edo ez hor bizitzen duzuna. Egon naiz aste oso bat etxetik atera gabe ikasteko, eta bueno, ez zaizkit oso ongi atera azterketak, asike ez dut uste nahi dudan ikasketak egin alko ditudanik, eta zuzen bidea, baina ez dit media emango, asike ez dut egin, eta ezak izterringo dudan. Horri, zenbaki bat ipini eta zure etorkizuna mugatu. Ordenagailu batek egingo du gure lana, eta gu fabrika batera joango gara, eta egin dugun lan guztia ez du ezertarako balio izango. Azken bi aste hauetan baizan da, altxatu zazpitan, ikasi 10 ordu, 12 ordu, berriz lo egitera eta hurrengo egunean berdina. Eta bueno, gauri izan da pixka bat eskantxo, zen ja espero nuen egun hau iristea. Sartu gara mundu guztia ja urduri, eta eske definituko nuke selektibitatea itogarria guztiz, eta jendea badago oso urduri, gero azterketa egiteko orduan urduritasunak, eta azkenean ez duzu egiten pentsatu bezala, eta oso itogarria bai.